Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Oriotik estropada eremu garrantzitsua, mamitsua gaur hemen duguna, eta zeresanik ez Orion historia zabala dutela kontutan hartuz traineruek emakumentzat, 22. edizioa, gizonezkoentzat 32. Orotara 10. edizioa da emakume eta gizonentzat hemen Orion, Eusko Label eta Eusko Tren Ligak interes izugarriarekin, oreka handia dugu emakumeen leian Eusko Tren Ligari dagokionez, eta gizonezkoetan ere bai. Ez dago gehiago eskatzerik, Ibon Gaztainazpi, arratsaldeon. Baita zure, Mikel. Bueno, txirrindulari minutu batzuk jandizkigute, estropaderemu ederra dugu hau, baina zaitasun ez beterikoa. Bai, Orionen nola baitere kosta egintitzaion, estropada eremua, duela urte batzuk hemen finkatu zen, leno barruan jokatzen zen, Ibaian hainbat eta hainbat urtetan, hemen kanpoan beste bi estropada eremu ezagutu ditugu, eta nik izango nuke, azkenean Oriok topatu duela estropada eremu egoki bat, hemen nola baite esateko Zumaiareko eremuarekin antza handia duena, baina gaur iruditzen zait, ekialdeagotik sartzen ari dela haizea eta baita zer ere, olatu ere, ia trabesari zaigu sartzen. Bueno, aurkezpenekin ari gara, alde batetik lidertzan dugun Donostia Arraun Lagunak, azken estropada kontuan hartuta, Ibon, aldaketari gabe. Hori da, Juan Mari Txabe kontuak erra zuti dizkigu, igandean irabazi eta 4 puntuak eskoratu zituen eskifaia errepikatu egin baitu, Etxabe prestatzen. Bueno, 3. kaletik etxeko traineru arituko da, Orio eta Orio demoraldi hasiera aparta egiten ari da, eta baditugu hemen movimento batzuk. Bai, gaur 8 estropada irabazi zuen 14koa, Etxabe bezalaxe frantsesek errepikatu egin du, beraz, igandekoarekin alderatuta, gaur lanerako estriborrean, Taide Gomez de Segura, Mati Alkan, aurrekalari Piki Piñeiro, eta bogorrean Eider Barba eta Oiane Irao. Bueno, eta Donostiarari dagokionez, txopan dugu albistea, Natalia Tubio Galiziarra gaur patroi lanetan. Hori da, eta gero mugimendu batzuk egin ditu, Rufo Urtizberea prestatzaileak, gaur esate baterako estriborrean. Hanketik Olatz López, Maztatostatik, hankera akarrita, Angela Castro eta Inoa Eskobal sartu dira, Oiane Labaien 5. tostara etorri dira, eta hor ondiz lekubarri gerrira, Laura Alonso espaldatik gerriko tostara, aldaketa batzuk egin ditu, Urtizbere. Bueno, bandera txuria goian da, emakumen estropada laizter izango dugu azteko moduan, baina orain bandera jetxe egin dute eta aprobetsatuko dugu hau tira batean, Tolosarei buruzko dato batzu behintzat lehen aurkeztu dugu, baina guk komentatu ez, eta Aiora Sorzabal aipagarria patroi lanetan. Hori da, Galizian etzen izan, eta aipatuko nuke, 5. tostan estriborrean gaur usu neurkia dela, estriborrean Mailen Oiartzabal, eta Iratik Gurrutxarri ekarri duela atzera 5. tostatik 4. gora erostarbe prestatzaile. Bueno, estropada hasi da, eta esan bezala, txirrindularitza luze joan da, eta horren eraginez, atarikoa ira batean egin behar izan dugu, baina pozik, turra mamitsua doa, garrantzitsua, egunero eskaintzen ari garen emankizuna eta osteko saioa ere bai, eta ea orain estropada mamitsu eder batzuk ikusten ditugun hemen, Orioko uretan. Orio, aipatuta, Galizia aldean, Ibon, oso garrantzitsua, hasiera lortutako errenta hori. Ze luze, ongi joan, eta eutxi eta gero hori kudeatu. Asmatuko ote dute gaur berriz hori egiten. Eta esango nuke, Mikel, Galiziako 2 estropadetan, 4 luzeetan, Oriok Arraun Lagunakekin, batez ere, diferentzia ordutxe markatu zuela. Brankaz eta lehenbiziko luze horretan. Segundutxo bat hartu dute gaur ere. Oriotarrak aurretik. Oraintxe lehen aldiz 2 segundura Arraun Lagunak, Donostiara 3 eta Tolosaldea 5 atzerapenarekin, minutu bateko lanaren ostean, Ibon. Bai, eta ipatu nahi nuke, Mikel, korrik eta presaka sarrerakoan esan dakoa. Gaur, baldintzak hemen badakigu estropada eremu hau, Zumaiakoarekin oso antzekoa dela, baina gaur, itxasoa bera eta haizea normalean baino ekialdeagotik sartzen ari da, eta esango nuke, ia trabez sartzen ari dela. Une honetan. Zara, Kandara, bere alauretan, hitz egiteko modua baldin bada, berak emango dizkigu datu egokiak, bertan zer sentitzen duen, bere ontzitik, pres baldin bazaude Zara, aurrera? Bai, hementxe gaude gure ontzi honetan, egia esan temperatura ikaragarri altua da, termometroek 30 gradutik gorako temperaturak markatzen dituzte, eta itsaso nahiko bare dago, egia esan, 1,5 metro inguruko olatuak. Lehenago, protagonistakin hitz egin dugu, eta gehienak pozik daude, denboraldi hasiera honekin, izan ere, batez ere goiko zati horretan, goiko parte horretan daudenak, eta bestela, gaur hemen beroa da, aipatu behar dugun kontu bakarra,
temperatura oso altua delako Koruña bezala, Mikel. Ederki, bueno, horrekin batera aipatu behar dugu, Orio, Koruñako lehen jardunaldian egin bezala, errenta ederra hartuta doala, 4 segundo arraun lagunaki, zeira, atzetik Donostiarra eta Tolosaldea, goazen ontzitara. Hogeita malau palada eskasean eta nadet entzun dugu. Estriborrak ora, estriborretik sartzen baita olatuan. Eta diferentziak ora modu barmenea. Hogeita malau paladan. Hemen arraun. Hogeita masei palada eskasean arraun. Tubio, debutaria demoraldi honetan. Ahora la tengo. Esa es. Acaba, Babor. Oriok 5 segundu eder. Ikaragarrizko errenta gaurkoan ere, arraun lagunaken aurretik, Donostiarra 8 atzerago Tolosaldea mailura. Gaur 8koaren antzaldia du honek. Orio estropada prankaz, txikitzen ari da, 6 segundo. Honetan arraun lagunak. Aprovecha el cuerpo. Mira adentro. Gaur, teknika aldetik exigentzi izugarria, kirolarientzat, patroientzat, entrenatzaileentzat, gaurko saioa prestatzeko garaian, gaurkoa ez da nolabait estropada eremu klasiko hietako bat. Honek beren hortasuna du eta jakin behar da hasieratik egokitzen. Hori da, eta ikusi ditu katamaranetik hartutako irudi horietan, traineruak itxaso handirik egon gabe, Mikel, balantxaka, balantxak zikian, eta kostautik sartzen denean, ertzetik trabe sartzen denean, hor lanik aldin askotan traineruak bortze izaten. 6 segundo. Errenta handia da. 6 segundo eder. Laster hasiko da, prestatzen ziago. Perrometro oraindik. Atzetik Donostiako 2 traineruen artean segundu pare bat besterik ez dago. Tolosaldea ere erori eginda azpimarratzeko da. Orain artean ez bezala, lehen luzean segundu asko galdu ditu. Eta argi, Mikel, Oriok ziago gauna epaten badu, dagoeneko gauzak garrantzitsuat irabazi baitezake. Estriborrera jo eta arraun lagunaken kalea hartzeko aukera. Gaurko giroarekin hori ez da txantxa, bere garrantzia izan dezake horrek. Giroa aipatu duzu, haizea momentu honetan, iparreki aldetik 5 kilometroko abiadura, 5 kilometro orduko, eta bestetik metro erditik gorako olatua, 0,6-0,8, eta periodo oso azkarra, 5 segunduko. Argi ziabogak, Biki Piñeiro. Bost eta 23. Diferentziona, Diferentzia, bitraineru. 7 segundu. Estriborrera joteko aukera badu orain nadeta gero. Hala nahi izan ezkero. 10 segundora Donostiarra lagunak. Donostiarra gainean du gainera. Bai, Donostiarren artean ontzierri badago. Zabalegi behar bada, Tolosakoen maniobra, 21 segunduko atzerapenarekin. 5 eta 23 Oriok, 5 eta 30 arraunek, Donostiarrak 5 eta 33, Tolosaldeak 5 eta 54 maniobra ostean, Oriok arrauni 7, Donostiarrari 8. Tolosaldea 23. Hemen Oria! Eta bi! Largo! Retotan hau Orio zeinen luze ari den arrauni. Zeinen luze. Eta gero... 35 paladatik pasa ere egin gabe. Neska talde ederra du, berriak ekarritakoak ere bai, baina nolabait esan daiteke markatzen ari dela, hankekoa, kontrankekoak, hor nahiko nabarmen gero kotxi argentinarra bai, eta... Barbarekin batera, Aider Barbarekin gerri-gerrian... Gauzak nahiko finkatuak ematen du dituela patxi frantzese. Bueno, horre espaldatik ere ikusi dugu, Biki Piñeiro, gaur berriro de brankari lanetan. Eta ubina adibidez kanpoan. Estropa ere monetan, Mikel, beste ezaugarri da. Korronte gehiago izaten dute kanpoko kale, 3. eta 4. Eta horrela botelazterrean ulertu dezakegu, 3. kaletik eta 4. joateko baldintza hobeak dituztela 2. eta batez ere lehenbizikotik baino. Hortik uler daiteke, behar bada Karinaiz itxason ezer
ziurrik ez baitago Tolosaldearen zera dut, Ez duela, Onbestaineko atzerapena. besteek izandako nolabait itsasoaren laguntza izan, nolabait Getari aldera, Moilarriko arkaitzetara hurbiltzerakoan edo kanpoko balizen ingurura joaterakoan. Bestetik ikusi beharko da orain, bueltako luze honetan, zerbait babestuagoa edo sentitu daitekela, zer esango dugu eremuaren azken erenean edo azken laurdenean behar bada, igual? Bai, ni konforme nago. Orain pixkanaka iribituko zait, Donostiarren laugarren kaletik, Oriok hirugarrenetik, barrura egingo dute. Beste datu nabarmena da, Oriok lehen luzean zein azkar zabaldu duen tartea, Arraunlagunakekin konparatuta, hori orain ordea, ematen du, hortxe dagoela, hiru traineruko tarte ederrarekin, noski kudeatzeko garai ere behar bada, kontuan hartuz, bihar beste estropada baduzula, eta gaur, 3 segundoko errentarekin irabazi, edo 10rekoarekin, ez duzula, etekin psikologikoa bai, baina praktikoa ez. Kirolaren bihar pegiak, Bata horretik beste atzetik. Hemen ere, Uribarrena, estribo horretik, Aiora Belartieta horretik, erritmoa markatu. Hogeita mazazpi palagan arraunketa diferentzia, Bueno, sailkapenean 14 puntukin hasi dira biak gaur, Donostiarra 7rekin eta Tolosaldea 5ekin. Gaurkoa Oriotarrentzat 5. jardunaldian 3. garaipena izan daiteke. Garbi dago duen arrenta hori kudeatuz ondo lortuko dutela eta lidertza berreskuratuko dute gutxienez puntu bateko abantailarekin. Ritmoak, Orio 34 palatik bera, 34 palada eskazean, Arraunlagunak 37 palada eskazean. Zer diferentzia. Zase burruka Donostiaren artean, Osua dago. ¡Confía! ¡Ahora! ¡Ahora! Hortxe, bideo begira, Zapaldore igota. ¡Ahora, ondita ahora! Itxasoa exigentea dago, Handia ez, baina teknikoki eta kostauti sartzen baita. Hemen dator Orillo. Estropada handia, ikaina egiten ari dira. Banderaren palmaresean, San Juanek 5 garaipen ditu, Zumaiak 4, Oriok 3. Mira, orain bai, Mikel, orain Nadeta Agirre, nabarmen, lehenbiziko kalera bezala dago. Eta larri bili, 0 kalean ez dakit, baina lehenbizikoan bukatuko du, argi eta garbi. Dagoen olatu aprobetxatzeko modu bakarra, hori da, hauxe da. Bai. Orain dik hanka olatua, hanketik sartzen da, baborraketik. Diferentzia, ikeragarri, Ikaragarri, ja. Hor... Arraunlagunak nahiko izango du gaur bigarren postua babestearekin, Orioren errenta, behitu orantxe. 0 kalera. Bai. 3tik abiatu eta azken metro hauetan dago jokoa. Zeo zer ateratzezkeotan, orantxe aprobetxatu behar da. Zetiruditzen Oriotarrek erritmorik altxako dutenik. Orio Garaile jaun Andreok. Orio kanpina bandera etxean zalen aurrean herrian irabazteak ematen duen posarekin, Orillo. 3. garaipena, demoraldi honetan, 5 estropada jokatuta, eta bakarrean puntu bateko errentarekin lidertza. Hemen da Orillo! 0 kalera, erabat, Erabat, 0 kalera. Orain txei. 11-0-0. Erakustaldia eman dute Orillotarreka. Arraun bigarren. Bai Arraunlagunak. 10 segundo. 10 segundo gehiago. Borobil. 11 eta 10. 3. Donostiarra. Horda gaur Natalia Tubioren agindutara. Bai Donostiarra. 21 segundora. 11 eta 21. Eta Tolosaldea ongi lauaren luzean, Luze honetan, bigarren luze honetan hobeto. Bai Tolosaldea. Minutu erdiko galerarekin. 11 minutu eta 10 segundo. Beraz, datuak hor daude. 10 segundo amaieran Oriok Arraunlagunaki eta lehen luzean, errenta handiagoakin ibili da, baina 6 segundu ziabogan, eta Oriok denboraldi honetan lehen luzean apurtzen du. Hor ari da estropadak hausten eta garaipenak bideratzen.
garaipena nolabait lortzeko gaitasuna izan du Arraun Lagunakek, baina asko kostata, gero bueltan, bigarren luzean hobeto moldatuta. Baina lehen luzean nagusi dira frantsesen emakumeak Ibon. Hori da, gaur hori ikusi da, eta gaur poparean ere, pentsa ziabogan 6 zituen Arraunen aurretik, beste lau sartu dizkio poparean, hori batetik, Mikel, eta lehen aipatu dugu, korronte dezente dabilela, eta nik uste dut, baieztatzen ari gara, begira horiok, 5 minutu eta 23 segundo, joan behar izan ditu, kanpora joateko, etortzeko itsasoren alde, denbora gehiago behar izan, orduan, hor zerbait badabil. Kalea ere gustatzen zait, niri gaur, 3. Bueno, hori jotara nola jardun diren ikusita, zer esan behar dugu kaleari buruz, zoragarria izan da. Hortik egin duten lana. Hori jo, gaur Garaile etxean zaleen aurrean. Hemen hori jotarrak, arratsalde on guztioi, Garaile gaurko honetan etxean zaleen aurrean eginiko estropada handia, 14. Euskotren Ligako 5. jardunaldian oriotarrak izan dira nagusi, Orio kanpina bandera irabazi dute eta oinarritu dute hori, lehen luze zoragarri batean, lehen luzean 6 segunduko errenta lortu dute Donostia Arraun Lagunaken aurretik, bukaeran diferentzia 9 segundora joan da, eta hementxe dugu ziaboga eta hortik aurrera eginiko lana Ibon Gaztañazpi, errenta hori lortuta, hori ondo kudeatu dute, eta hortik aurrera gozatu egin dute hori jotarrek gaur etxean. Ez gara, harritu horiok brankaz estropada puskatu duelako eta 6 segundo atera dizkiolako bere aurkaririk zuzenen ari alegia Arraun Lagunaki, eta esate baterako pasaden larun batean poparean gehiago kosta zitzaion, distantzia hori zabaltzeak gaur poparean ere, bueno, bere aurkariak baino gehiago izan da, eta alde horretatik, garaipen argi eta garbia, oriotarrentzat lehenaz gain, honek konfidantza handia emango die, eta honek dakarrena, Mikel, besteak beste, bandera bai, eta berriro ere, liderraren malota jantziko duela, Nadet Agirre. Puntu bateko errentarekin. Eta, Mikel, Ibon. Bai, Sara. Nadet Agirrerekin nago, hain justu ere. Zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hasteko, gustatuko litzaiake estropadaren balorazio bat egitea. Estropada, aste guztin baino moitugo dago gaur. Baina, hemen entrenatzen da bakigu ze ontziteken, okerrokin deibilegea. Eta, gehien bat kongea, gure arraunkera abiatzea. Egia da gaurko beruakin baitare zintzala, neiko kostatua, zekriston berua ideu. Eta jun oso guztu egin geha, eta bueltan hortxe aguantatuz, eta bentaja politatea dugu juteako, egia esan gero bukaran ez tekitze zenbadatea jau, baina, guztua. Irutik abiatu, 0 kalean bukatu dozu, ez dakit, zuk ezagutzen dozu estropadaren modu jakina, zergatik? Pixkatu alatu baitare honealdea markatzeu, egia da gero igual gehiagik sartu nahi zela, baina nola bakarrikan joan, pixkat utzin ditut botia juten, gero egia hemen bukaeran pixkat zikin odola, baina bentajakin ginoa zenez, ez ditut garrantzia handirik eman. Lidertza berriro, Nade? Bai. Ze berdintzu duan dana? Bai, hori gaurko nahi genuen bandera irabazi, eta horrekin batean lidergoa eskuratu, eta horrekin oso guztua. Eta etxean irabaztea, ze polita den? Bai, beti da posgarria etxean irabaztea, eta hoxe nahi genuen, da behintzen lortu dugu. Eskaintzarik? Orokorren talde guztiai oso ondo igalako lanen, eta bai Patxiri eta Rafai baitare gurekin talde oso ondo moldatze galako, eta talde bikaina osatze duelako. Zorionak, osatu, Nadet, eskerrik asko. Zuri. Eta Agirreren posa, patroien zelkapenean gaur 2 puntu lortu ditu, Andrea Astudilori 4 eman dizkiote, Natalia Tubiori 3, Nadetek 2 esan bezala eta Aiora Solozabalek 1. Horrek esan nahi du, EITB sariari dagokion zelkapenean, patrorik hoberenak izango duen sariari begira, Andrea Astudilok orain 14 puntu ditula, Nadet Agirrek 12, Nerea Perezek 12, gero Aiora Solozabal 5 da, eta jarraian Tubio, Abundarain eta Barriuso, azken biak Tolosakoen belaunaldi berriko patroia. Eta Arraun Lagunak baita ere, izango dugu azpimarratuz gaur ikusi duguna,
lehen luzean donostiarrak minutu askotan hortxe izan dituztela, parean, gain-gainean, tarte oso txikiarekin, ziabogan irukoa izan da hori, eta alderantziz, eta hau ere, Arraun Lagunak erakusten digu, poparian baduela, beste abilezi bat edo beste indar bat, eta hautsi duela lehia hori bigarren luzean. Horrela uler daiteke batetik eta bestetik iruditzen zait laugarren kaldeak korronte alde baduela, Oriotik Zarautz aldera bezala, Mendebaldera, eta Donostiarrak hori, oso ongi baliatu duela lehenbiziko luze honetan. Eta ara hemen, Andre Astudillo, baliotaren, patronikorenaren baliotarekin. Andrea Astudillo beraz, EITB sariaren lehiarako ederki kokatuta, 2 puntuko abantailarekin, eta sailkapen nagusiari begira, hor da, Andrea Astudillo, gaur 4 puntu, gaurko datoa dira, Natalia Tubiok 3, Nadet Agirrek 2, Zorrozabal Tolosarrak bat. Eta sailkapen nagusian, 3 patroi ditugu, errentatxoa txikia da, Andrea Astudillo duena, 2 puntu, beraz zabal-zabali dago lehi hau. Kontuan hartu behar da gainera, hurrengo asteburuan, emakumeen ligak, Euskoten ligak, etena izango duela, hurrengo asteburuan luzea da, gizonezkoek larumat eta igandean Eskola Beliga izango dute, astelenean Lekition Euskadiko txapelketa, eta emakumeentzat Euskadiko txapelketa izango da, puntuagarria izango den, edo baliogarria, saioa. Oriok, 11.00 gaur, Arraun Lagunak bigarren, tartea 9 segundu eta 84 eunen, Donostiarra 21 segundu gehiagorekin 3, Tolosaldea 29rekin 4, eta ikusi egingo dugu, garaileen azken alegin hori, etorreko da bandera jasotzeko garaia, oraintxe maniobra egiten ari dira eta arduradunen ontzire izteko, hemen dituzue, azken txampan, azken luze horretan, gogor, Oriotarra. Hori poza, Oriotarrena, herrian irabazteak beste gorputzaldi bat uzten dio kirolariari. Elastikoa, hortxe liderraren elastikoa, eta banderare bai. Hirugarrena ez da, Miguel, Orion, esan duzu. 3 irabaziak dituen, gaurkoarekin bageio, laugarrena, eta buruan, San Juanek 5 ditu eta Zumaiak 4. Hemen txapelketak ere jokatu dira, eta guztira, Jose Mari Olazagaztik beti bezala fina asko bilatzen dizkigu, estadistika egoki guzti horiek, eta historikoki hemen herriko banderak 19 izan dira, txapelketak 2 jokatutakoak, eta, gaurkoa, 22. estropa da, eta Orioko banderak kontuan hartzen baditugu, San Juanek 5 garaipen, Zumaia 4, eta Oriok gaurkoarekin 4. baita ere. Errekorra marka San Juanena da, 10.46 eta 80koa hain zuzenen. Eta gaur Oriok 11.00 denbora erabili du. Hor da bandera! Anuska Esnal, alkatearen eskutik hartutako bandera Oriotarrentza. Zoriona! Aztezoko tentsioa nola alertzen den, bandera aztentziarekin batera. Eta azteari errematea emateko albaldin badabia, beste klasiko bat irabaztea, ez da zirbenan. Orain Edinor bandera, mutilentzat historikoki Petronor izan dena. Hala, izango da urten ere, baina emakumentzat Edinor banderaren 2. edizioa jokatuko da, bihar goizea. Eta bide batez, barkamen eskatu behar dizuegu. Guk emanaldia iaia normaltasunez egin dugu hemen, Oriotik, baina antza denez Euskal Herriko etxe guztietara eta internet bidez mundu osora iristeko zaitasunen bat
izan dugu, eta alde horretatikan barkamen eskatu behar ditzugu. Orain, hori zuzendu eta Euskola Beligako estropada behar bezala eskaintzeko moduan gare. Eta hori jotara, ikusten ditugun, arraunak goian dituztela, eskaintza egiten. Eta zaleak agurtzen noski. Bueno, Mikel, 5. estropada eta liderra trukatzen, txandatzen, estropadatik estropadara. 5. estropada eta guztira 14 dira. Entxa. Beraz, erdira hurbiltzen. Eren bat pasataia. Gora arraunak, zorionak hori jotarrei. Eta etxekoen posarekin, irudi honekin utziko zaituztegu iragarkientzat tartetxo bat, eta babesleen ostean, hementxe gara berriro, Oriotik, zuzenean eta alizan eskero etenik gabe, gizonezkoen estropada Euskola Beligako 5. jardunaldia zuei eskaintzeko.